Eta zurea da Izagirre jauna, aurrera. Bai, egunon, guztioi. 2021ko aurre kontua hitz egiteko bildu gea gaurkoan. Martxoan gaude, berandu datoz, baina ulertzen dugu azkeneko urte hau zaila, oso zaila, izan dela eta justifikatua dagoela atzerapena. Zaila izan da, pandemia bat izan dugulako, osasun krisi izugarria sortu duena, gaixo eta hildako kopuru beldurgarriak utzi dituelarik. Osasun sistema ere kinkalarrian izan dugu, eta gerian gelitu dira gure sistema honek dituen hainbat gabezia. Denbora beharko dugu zehazmehatz ezagutzeko zer gertatu den, zergatik datu hain txarrak izan ditugun Gipuzkoan eta Euskal Herrian. Zertan utz egin dugun eta zer egin zitekeen hobeto. Ez da gaurko gaia, baina egunen batean zerio heldu beharko diogu honi. Bidean gelitutakoa gogoratuz, gaixo daudenei onena desiratuz, eta sufritzen ari diren guztiei animoak emanez, hasi nahiko genuke gaurko hitzartzea. Edozein kasutan, aurrera egin behar dugu. Eutzi egin behar diogu bizitzari. Osasun krisia ez da izan krisi bakarra. Latza dira ere krisi soziala eta ekonomikoa. Asko eta asko dira lanik gabe gelitu direnak. Bere negozioak itxi behar izan dituztenak. Bere bizi proiektua hankaz gora ikusten ari direnak. Pobrezia tasek gora egin dute. Laguntza sozialen eskaerak biderkatu egin dira. Justu dabiltzanak gero eta gehiago dira. Prekaritateak gora egin du. Bazterkeria eta estigmatizazioa ugaritu egin dira. Desoreka sozialak handitu. Izua, mesfidantza, zalantzak, ziurgabetasuna, birusa bezain askar eratu dira. Ez dugu ahaztu behar guzti horien atzean pertsonak daudela, eta hauek ere gogoratu nahi ditugu gaurkoan. Gaur hemen, hitz egingo ditugunaren oinarri direla ere esango genuke. Pertsonak jarri nahi ditugulako eztabaida politikoen erdigunean, eta hauek denak pertsonak dira, sufritzen ari diren pertsonak. Krisi ekonomiko lasgarri denetatik bezala, pobreagoak ateako dira. Pobre gehiago sortuko dira. Eta aberatsa berriz, aberatsagoak aterako dira. Eta hau da, saihestatu behar duguna, aldugun neurrian. Aurrekontuek ere honetarako balio dute, eta aurrekontuak guzti honi aurre egiteko tresna bihurtu beharko genituzke. Aurrekontuak ez baitira zifra hotz batzuen pilaketa bat soilik. Aurrekontuak borondate politikoaren isla ere badira. Kasu honetan, krisi honetatik ateratzeko ze proposatzen den ikusteko balio dute. Testuinguru gogor honetatik indartsuago atera gaitezkeen galdetu beharko genioke geure buruari. Krisia aukera bihurtu daitekeen. Erresilientzia famosoa. Saiatu beharko genuke behintzat. Eta horretarako gertatzen ari denaren hausnarketa egin beharra dago. Zergatik gertatu da, nolatan iritsi gara honaino, zer daukagu aldatu edo betzeko, zer egin dugu gaizki. Ariketa hau zintzotasunez egitea ezinbestekoa da. Bestela alferrikakoa baita. Ikusitakoaz ikasi egin behar dugu. Eta ikasitakoarekin aurrera egin. Eta ez bakoitza berian tematu ezerrespazen gertatu bezala. Uste dugu bizitutako ezoiko egoerek aukera ematen dutela jende askok gauza anitzez pentsatzeko. Eta entzun ditugu ideia interesgarri ugari. Zerbitzu publikoi buruz, privatizazioak, ingurumena eta gure erlazioa naturarekin, globalizazioaren ondorioak, zaintza, kontsumo lokala, bizitza erritmoa, desoreka sozialak eta geografikoak, solazgai bihurtu dira non nahi. Une egokia da, hausnarketarik eta honetarako eta urratz berriak ematen hasteko. Zergatik diogu hori? Agerian gelitu dielako gabeziak eta aldatu beharrekoak. Herritarrak honetaz hitz egiten ari direlako eta agintariei ere eskatzen zaielako norabide berriak jorratzeko. Guk gure hausnarketa egin dugu,
eta gaurko eztabaidarako hasieratik aipatzea garrantzizkoa dela deritzogu. Bi premisa ditugu. Bat, krisi hauen arrazoia ez da COVID-19 bakarrik. Aurretik ere krisi ekonomiko eta soziala bagenituen. Orain, areagotu direnak. Eta bi, COVID-19 eta sortutako egoera zailari aurre egin behartzaio. Baina ez dugu ezer konponduko, onaino ekarri gaitun sisteman aldaketak espaditugu egiten. Hauek kontutan edukita, abenduan, EH Bildu proposamen zehaz bat egin zuen aurrekontuei begira. Eztabaidatzeko nahia eta gogoa erakutsi genituen. Ekarpen positiboa egin genuen. Gero gogoratuko dut zein izan zen. Geroztik, foru gobernuak aurrekontuaren proposamena aurkeztu zuen. Eta ideia egoekin lotutako 3 galdera egin genizkion gure buruari. Bat, COVID-19 sortutako beharrei erantzuten diete aurrekontu hauek, Gipuzkoa Arroi sortutako premiazko beharrak kontutan hartu dira egiterakoan. Bi, sistema bada gaizki dagoena, aldatu beharrekoa, aurrekontu hauek norabide aldatzeko saiakera islatzen dute, existitzen da borondate politikoa hori egiteko. Eta 3, gure proposamena kontutan hartu alda, adostasunerako zantzurik antzematen alda aurrekontu hauetan. 3 galdera eta erantzun bakarra. Ez. Aurrekontu hauek ez diete erantzuten sortu diren premiazko beharrei. Ez. Aurrekontu hauek ez dute norabide politiko eta ekonomiko aldatzeko asmorik. Eta ez duzue gure proposamena kontuan hartu. Foru gobernuaren aurrekontu proposamena guztiz kontinuista da. Aurreko urteetakoaren jarraipena, besterik ez. Eta horregatik aurkezten dugu osoko zuzenketa. Zein da gure proposamena? Aurkeztu genuna abenduan. Sortutako beharrei berehalako erantzuna ematea, zaintza sistema indartzea eta norabidea aldatzen hasten ziren helburuak zuen proposamena. 3 ardatz nagusi zituen. Lehena, zaintza sistema eta orokorrean gizarte politiketako departamentua indartu behar da. Horretarako 100 milioi euro gehiago jartzea proposatzen genuen. Zaintza sistema bera aldatu, obrak egin hori posible izateko, langileen lanbaldintzak hobetu, ratioak hobetu langile gehiago kontratatuz, etxez-etxeko zerbitzuaren finantziazioan lagundu, etxeetan zaintza bermatzeko laguntza gehitu eta pertsona zaurgarrienentzako laguntza bereziak sortzeko izango ziren 100 milioi horiek. Bigarren ardatza, sortutako beharrei berehalako erantzuna emateko eta sektore ekonomikoen norabide berrian laguntzeko 50 milioi euroko funts bat proposatu genuen. Erresilientziarako plana. Alde batetik laguntza zuzenak dagozkigun arloetan emateko. Eta ez dagokigun kasuetan ere laguntza osagarriak bideratzeko. Inor atzean ez usteko. Eta beste aldetik, sektore guztietan, nahita ez garai berrietara egokitzeko egin beharko dituzten egokitzapenetan laguntzeko. Lehen sektoreak aldaketa sakona behar duelako. Bai ekoizteko moduetan, bai salmenta eta distribuzio eretan, eta baita ere sektorea indartzeko lurren erreserba eta belaunaldien arteko erreleboa bermatze bidean. Bigarren sektorean, batez ere enpresa txiki eta mikroenpresei digitalizazioan eta transizio teknologiko eta ekologikoan laguntzeko. Sinergien bidez, proiektu berriak garatzeko. Internazionalizazioan eta enpresen arteko saretzean laguntzeko eta sustatzeko. Eta 3. sektorean, bertako dendak biziri mantentzeko, ostalaritza eta turismo sektoreak jasan duten kolpeari aurre egin eta berantolatzen laguntzeko. Eta 3. ardatza, gure proposamenarena, norabide berrian urratsak. Aipatu ditugu 2 puntuetan
norabide berriaren zantzuak ikusi daitezke. Zaintza sistema berria, edo sektore ekonomiko guztiak, ekonomia berdean, transizio teknologikoan, digitalizazioan, energia berritzaileen aldeko apustuan jartzeko bidean proposamena daude. Eta aipatzen genituen, aldundiak eskuduntza dituen arloak batipat. Lehen sektorea, ingurumena eta naturguneak, basogintza, mugikortasuna, baina ahaztu gabe beste eremu batzuk. Berdintasuna, bizikidetza, gobernantza, hondartzak, lankidetza, kultura eta kirola, udalekin elkarlana, denak norabide berrian jartzeko proposamenak. Zenbatekoak eta zehaztapen guztiak dituzue aurkeztu ditugun zuzenketetan. Euroz euro eta partidaz partida. Guain galdera da, aurkeztu duzuen aurrekontu proposamenean jaso aldira guzti hauek. Kontuan hartu aldia eta erantzuna da ezetz. Gizarte politiketako departamentuan 19 milioiko igoera egonda. 4,8. Guretzat, ezer gutxi. Eta pisu relatiboa gainera gutxitu egin da. Iaz, aurrekontu guztiaren 46,24 zan politika sozialak egiteko, eta aurten berriz 44,54, 1,7 puntu bajuagoa. Eta guk ere, Perona jauna atzera begiratzen dugu. Eta igual ez dago soberan gogoratzea, portzentai hau izan zala 49,39koa 2015. Orduan ere, krisi garaian. Eta Bildu gobernatzen ari zela, por cierto. Guk adimerriren dirulerroa hemen kokatzen dugu politika sozialetan. Zuen proposamenean, sustapen ekonomikoko departamentuan jarri duzue. Eta beraz, konsideratu dezakegu, politika sozialeterako 28 milioiko igoera izango litzatekela aurrekontu hauetan. 82, falta dira gure 72, falta dira gure 100era iristeko. Ez da nahikoa jarri duzuena. Horregatik planteatzen ditugu guk ere partida berriak, tartean batzuk aipatuko ditut. 7 milioi egoitzetako lan gatazkari irtenbidea emateko, 8 milioi ratioak hobetzeko langile gehiago kontratatuz, 10 milioi adinekoen egoitzak egokitzeko, gehi 9 milioi adin berri esan dugun bezala, 1,6 milioi gehiago familia inguruneko zaintzarako, 9,6 milioi gehiago laguntza pertsonalerako prestazio ekonomikoak, 10,5 milioi egoera zaurgarrian daudenentzako, 8 milioi gehiago kabia indartzeko eta norabide berrian jartzeko eta bar. Hauek danak zeron gelituko dira zuen aurrekontua aurrea ateratzen balima da. 2. Ekonomia sustapeneko, turismo eta landa inguruneko departamentuak 34 milioiko igoera izango du 2021an. Baina, izan berra dago, hauetako 180 dirala bi eraikinetan inbertitu beharrekoak, Mubil eta Dinberri. Eta baina, hemen ere, esan beharra dago, milioi hauek diala batez ere lehen existitzen zen, baina departamentu honek bere gain hartu duen proiektu estrategikoko departamentuko presupuestoak. 8 milioi euroko funts bat, bai, ikusten dela zuen proposamenean. Resilientzia aipatuz. Eta bat dator guk proposatutako funtsarekin. Baina guk 50 behar direla esaten genuen. Eta esaten dugu. Hau da, 52 milioi gehiago. Gutxi, oso gutxi oraingoan ere jartzen diraen milioiak honetarako. Diskurtso orokorrean, eta irakurrikoet testu artikulatuan jartzen dezuena, eta gaur ere aipatu du Perona jaunak, esaten dezue 2021erako foru aurrekontuetan gizarte politikak eta sustapen ekonomikoak lehenesten direla. Jartzen da, baina zenbakiak ikusita, ez batea eta ez bestea. Ez die indartzen, indartu behartzian bezain beste. Oso gutxi igo duzuelako gizarte politiketan,
19 milioi, gure ustez 100 milioi behar direnean, eta ekonomia suspertzeko 8 milioi jarri dituzue, gure ustez 50 behar direnean. Eta hirugarren ardatza esaten genuna, norabide berria. Ez dugu ikusten inolako asmorik, aurretik pentsatuta zeuden proiektuak berplanteatu, edo atzeratu, edo eztabaidatzeko. Ez dago azaleko gastuak edo beharrezkoak ez direnak ezabatzeko asmorik. Zuek betiko norabidean zoazte. Autopropagandarako diru asko, justifikatu gabeko laguntzak enpresa eta elkarte askori, lurraren artifizializazio bidean obra gehiago, adreilu asko eta pertsonen ongizatean pentsatzea gutxi. Ekonomian apustu ausartik ez, lehen sektorea bere horretan utzi, enpresa txikiak desagertzera kondenatu, komertzioa eta ostalaritza ahaztu egin dituzue. Ze aukera galdua, beharrezkoa ez diren edo atzeratu zitezkeen proiektu eta obretan gastatuko duzuena benetako beharretara zuzentzeko. Eta gauzak ez ditugu esateagatik. Guk proposamen serioak egiten ditugu. Borondate politikoa edukizkero erraz gauzatu daitezkenak. Gastua zitzein dugu, eta esan bezala, zehaztapen guztia dituzue zuzenketetan. Baina esango diguzue, beti izaten duzuen bezala, ea nola egin daitekeen hau dena ordaindu ahal izateko. Beti, esaten duzue gauza berdina. Gauzak aldatzeko dirua behar da, bai. Eta zerbitzuak, publikoak, kalitatezkoak eskaintzeko ere, bai, noski. Guk esaten duguna da, dirua egon badagoela. Arazoa dela, zertan gastatzen den. Zuek, beti bezala jarraitzeko gastatu nahi duzue. Guk norabide aldatzeko, politika berriak egiteko. Benetan, pertsonak erdigunean jarri, atzean inor utzi gabe eta denok hobeto bizi ahal izateko. Dirua badago bai, kuestioa da nola banatzen den daukagun aberastasuna eta non gastatzen den. Abenduan egin genuen proposamenean diru iturriak ere aipatu genituen. Ez dago misterio handirik. Administrazioen aurrekontuak zergen bitartez elikatzen dira batez ere. Maileguak eta beste administrazioetatik etorri daitezkeen partidak gehitzen dira. Ezer berririk ez. Krisi garai batean, oraingoan gertatu den bezala, diru-sarrerak gutxitu egiten dira eta zerbitzua mantendu ahal izateko erremanenteak, soberakinak eta zorpetzea izaten dira errekurtso ohikoenak. Gu garbi daukagu bi hauek erabili behar diela, baina beste bi hauekin batera. Beharrezkoak ez diren edo atzeratu daitezkeen proiektuak eta gastuak alboratu edo murriztu eta politika fiskalen aldaketen bitartez gehiago bildu. Une honetan, aurrekontuak ez dira mantendu behar, igo egin behar dira. Esan bezala, inor atzean ez usteko, eta datozen garai berrietara egokitzeko. Eta zuek egin batean egin duzue, igo duzue, aurrekontua. Gu lau diru iturri hauek aipatu genituen. Soberakinak, zorpetza aukera, maileguak, hainbat diru lerro berbideratzea benetan garrantzizkoa diren gauzetara eta COVID-19 tasa berezia ezartzea. Zuen proposamenean, lehenengo biak erabili dituzue, eta kudeaketako aurrekontu propioan, lehen aipatu duzu aurrekontu orokorra, baina kudeaketako aurrekontu propioan, 76 milioi euro izango ditugu aurten, 8,8ko igoera. Galdera da nahikoa da, eta guk esaten dugu, ez da nahikoa. 76 milioi hauetatik gainera, 36 soilik dedikatu dira guk proposatutako 150 milioietara. 100 milioi gizarte politiketara eta 50 milioi ekonomia suspertzeko funtsa osatzera. 76 milioitik benetako eta premiazko beharretara 36 milioi soilik. 150 behartziela esaten genuen eta 36 bakarrik zuzentzen dituzue horretara. Ta galdera da, nola lortu beste 114 milioi horiek. Galdera honi ere erantzuna ematen genion abenduan aurkeztutako proposamenean eta zuekin izandako bileran ere aipatu genuen. Erantzuna da, aipatutako lau diru iturri horietako azkeneko biak erabiltzea. Diru lerro batzue murriztu edo kentzea eta COVID-19 tasa berezia ezartzea.
Bat, hainbat diru lerroen berbideratzea ariketa egin eta gero, 40,7 milioi berbideratu daitezke gizarte politiketara eta ekonomia suspertzeko funtzerako. Eta bi, COVID-19 tasa ezarriz Gipuzkoan, kalkulatu da, 425 milioi gehiago jasoko genituzkela, eta beraz, Aldundiko aurrekontuetarako, 18%, 80 milioi gehiago izango lirateke. Denetara, 108,7 milioi gehiago. 114 aipatutako gizarte politikak indartu eta ekonomia suspertzeko funtsa sortzeko, eta 6,7 milioi gehiago hainbat departamentuetan ere urratsak emateko norabide berrian. Ze diru lerro kendu edo murriztu daitezke 40,7 benetako beharretan bideatzeko. Eta handienak aipatuko dituten hemen. Lehen esan dut, adreiluan eta lurraren artifizializazioan gastatzea aurreikuste dituzuenen artean errepaso txikia eginez kontuatzen gara zenbat aurreztu daitekeen. Ejemplo batzu jarriko ditut. Mobil eraikina guretzat atzeatu daiteke. 14 milioi. Naturklima proiektu aipatzen duzue, aipatzen duzue gaina, baina 4,5 milioitik ia dana eraikin berri bat egiteko da. Azpiegiturak eta garraio publikoa hobetzea beharrezkoa da, noski. Baina bultzatuko dian obrak, alde batetik, egingo dutena da kotxe pribatua sustatu eta bultzatu, eta bestetik ez dugu uste orain denik garaia horrelako obrak egiteko, hor 7,5 milioi kendu daitezke zuzenketetan azaltzen dugun bezala. Ogasunean, 10 milioi gehiago jarri dira. Eta hau irakurri nunean, pentsatu nun, agian, iruzurrari aurre egiteko baliabide gehiago jartzeko izango zela. Eta ez da, 10 milioietatik 8 milioi, 8 dira GHK-ari mailegu bat emateko. Honek ezer gutxi dauka garai berrietara egokitzearekin. Eta ikusten ditugu partida asko kendu daitezkena, adegi bezalako elkartei emate zaienak. Edo Ramon Rubial, elkarteari, edo hainbat enpresa pribatuak diputazioko langileek egin beharko lituzken lanak egiteko. Abe pribate, eta bar. Laguntza justifikatu ezinak, 300.000 euro hemen, 80.000 han, 200.000 beste aldian, poliki gehitzen joaten diren zifrak. Hori edenak, soberan daude. Demografiaren bilakaeraren aurrean merkatu aukerak sustatzeko 800.000 euro. Askotan erabiltzen dira hitz politak, baina hau itzultzea komen izaten da. Eta herritarren hizkuntza arruntean, gure hizkuntzan, honek esan udana da, gure zaharren zaintza privatizatzeko 800.000 euro gastatu nahi dituela diputazioak. Merkantilizatzeko gure aitonamonak. Eta ez da behar, ez gauda ados. Basoti proiektua zaharkitua dagoena eta politika kontinuestak bultzatzen dituenak. Oraintxe esan diozue ezetz basogintzari buruzko ponentzia bati aztertzeko ze gertatzen nahi dan gure basoekin eta nola egin aurre arazoari. Zuek iten dezuena milioi bat bideratu betiko politikarekin jarraitzeko elkarte bati. Propagandan 3,1 milioi. Ohituta gaude, egunkari nagusietan eta beste medioetan dirutza nola gastatzen den gobernuaren propaganda egiteko. Eta diru publikoa ez da honetarako. Eta zuzenketan ikusiko dituzue beste partida batzuk kentzen ditugunak benetako beharretan gastatzeko. Aipatu nahi dut COVID-19 tasa berezia. Proposatu genuen tasa hau batzar nagusitan eta etzen duten onartu. Aldaketa zehaz batzu proposatzen genituen. Sozietate gaineko zergan, ondaren zergan, PFS-ko tarte altuenetan eta oinordetza eta doaintzen gaineko zergan. Europa berak gomendatu zuen horrelako zerga aplikatzea COVID-19aren ondorioei aurre egiteko. Zuek ezetz bozkatu zen duten. Gero aipatzen dezue, Europa jarritako irizpideak errespetatzen dituzuela. Honetan ez, desde luego, parte hartzean ere ez, desde luego, eta Europako funtsak nola landu dituzuen, ere ez, desde luego. Proposatutako aldaketa hauekin, denetara, 455 milioi jasoko ziren Gipuzkoan.
Eta hauetatik aldundiak 18% gutxi gora bera erabiltzen ditu bere aurrekontu propiorako. Hau da, 80 milioi gutxi gora bera. Ez esan zen duten. Bai, gure proposamenak landutakoak izaten dira. Hau dena posible zen, posible da, eta zuek bestelako aurrekontuak aurkeztu dituzue. Noski osoko zuzenketa aurkeztu behar genuen. Eta bukatzeko fiskalitatea. Zaizue gustatzen, gaia, ez duzue zerga sistema fiskalitatea zitzegin nahi, zuentzan, behin eta berriz aitortu duzuen bezala, zerga sistema erabili behar da, dirudunak, boteretsuak, enpresa handiak Gipuzkoara erakartzeko nunbait, eta guretza berriz, zerga sistema ezinbesteko tresna da, aberastasuna ondo banatzeko. Talka egiten duten bi pentsaerak, zuena eta gurea. Eta zuena diotenian, PNV eta PSOE, esan beharra daukat, naiz eta harritzeko izan. Lehenago edo geroxeago itzin beharko dugu. Ongizatea badugu helburu, kalitatezko zerbitzu publikoak eskaini nahi baitugu, ezinbestez bildu beharko da modu progresiboan. Eta ez bakarrik soldatapeko langileen artean, baita ere ondarea eta enpresen irabazien arabera. Gaur, salbuespeneko egoera honetan, hemen egin dugun planteamentuan gastu batzuk ezoikoa dira, gauden egoeran gaudelako. Baina beste batzuk konsolidatu egiten dira. Sistema bera aldatzeko asmoarekin planteatu direlako. Aldaketa hauen finantziazioa bermatu egin behar da, eta horretarako fiskalitatean aldaketa batzuk egin behar dira. Honetaz ere pentsatu dugu, eta proposamen zehatza jarri genuen eta berriro ekartzen dugu. Aldatu beharrekoak, ondare zerga, hasteko eskutu fiskalak kenduz, proposatu dugu behin eta berriz, eta une honetan horrekin bakarrik 32 milioi gehiago bilduko liateke Gipuzkoan. Planteatzen dugu ere, sozietateen gaineko zerga aldatzea. Azkeneko urtetan jaitsi dizkiozue 4 puntu. Hauek errekuperatuz bakarrik, beste 57 milioi gehiago bilduko genituzke Gipuzkoan. Gaina, sozietate zerga berria aldaketa sakonekin progresiboa plantatzen dugu, eta honekin, oinordetza eta doaintzen gaineko zergen aldaketakin, eta kenkarien berazterketa bat eginez, kalkulatzen dugu beste 79 milioi gehiago biltzeko aukera dela ja. Eta iruzurra, ni uste aipatu behar dagoela, zer jo iruzurraren gaia. Dakigu, dano dakigu, urtero 700 milioi gutxiago biltzen diala Gipuzkoa iruzurra dagoelako. Jarri beharko ditugu, baliabide gehiago hau saiesteko. Helburua izan daiteke, urrungo urtetan, hauetatik 200, 300 gehiago biltzea. Eta ez esan, baliabide gehiago jartzen direnik. Ez da egia, ez behintzat giza baliabiderik. Irakurri, bestela, testu artikulatuan 23. artikuluan jartzen duena. Langilera gastuak gehitzeko mugak edozein plaza sortzeko ezinbesteko izango da zuzkidura ekonomiko berdineko edo handiago beste plaza batzuk amortizatzea aldi berean. Hau da, baldin baitugu X jarri ezagun 100 langile iruzurrai aurre egiteko, gero ere 100 langile izango ja. Kontratatuko ja 10 gehiago. Batzuk jubilatu indialako, o behin-behinekoak fijo inditugulako. Baina ez dira baliabide gehiago jartzen. Aldaketa hauekin bakarrik, esan ditugunak, 212 milioi gehiago bilduko liateke. Aldundiak, honen 18% izango luke bere aurrekontu propioak egiteko. 74,2 milioi. Konsolidatzen diren gastuei aurre egiteko nahikoa. Eta horrela bai, horrela badago dirua egin beharreko aldaketak egiteko. Norabide berrian urratsak emateko. Kalitatezko zerbitzu publikoak eskaintzeko. Zuek aurkeztu duzuenarekin berriz betikoan jarraituko dugu. Eta gu ez gaude hemen betikoan jarraitzeko. Eskerrik asko.